naizenak, jaiotze urtea eta autoa. Vale. Irati Larrañaga Matxain, jaiotze urtea 1983 eta auzoa Kalexar. Nola ikusten duzu emakumeen kirola? Orokorrean, nik uste kirol batzutan hobeto dagoela emakumea beste kirol batzutan baino. Nik atletismo egin dut txiki-txikitatik, atletismoan bastanteko berdintasunakin ezin izan, ze atletismoko konpetizio guztietan mutiak eta neskak momentu berdinen konpetitzeue, sariak berdinaia, berdintasun hori igual izan lehike kirol bat, berdintasun gehiena da hon edo egondan kirol bat, baina hortikan begirada kanpoa botatzen unen, ikusten un egoera oso ezberdina zela, eta gaur egun lan asko egiten nahi da, baina nik uste oraindik lana badagoela egiteko. Aritu duzu kirolean jende gehiago da mendilazterketan emakume gehiago da bizan? Ni mendilazterketetan 2017 hasi nintzen, da orduan egia da oso neska gutxi ikusteziala. Korrika igual asfaltuan eta neska gehiago ikustezian, baina mendin apenas ikustezian neskak eta ikuste batzian beti akonpainatuta edo grupuan izatezan. Eta gaur egun bai ikusiet gorakada, bai lasterketetan, da bai mendia juten naizenen neska presentzia askoz handigoa da. Zer guzti ez dut argi da neska gehiago animatu izan mendilazterketan? Bai, nik uste sare sozialek batez nire kirola mendilazterketei bultzada handia eman die, azkenen kirol bat ikusgarria da edo asko saldu daiteken kirol bat da, bai honako eta bai txarreako, eta horrek bai indu igual gorakada bat, nik uste orokorrian, bai mutia bai neska gorakada handia aukiu azken urtetan mendilazterketek, eta neskak ere gehozta gehiago aidea animatzen. Arazorik izan ez dut kirolean emakumeen zutatik da, mendilazterketan ez duzu komentario egin bat? Komentario esternekan nola ez dut jasonik pertsonalki, hasi nintzanen bai zeuden pare bat lasterketa hola okurritzen zaizkit saritan emakumeen sariak gutxi soziala ekonomikoak gizonezkoanak baino nik uste gaur egun alde hortatikan bastante zaintzen dela edo bastante gehiago zaintzen dela, bai. Eta lehen pixka bat programa jauz, zen dut da denboraldia? Denboraldia ondo hasi zen, hainbat lasterketa initun maiatza arte, eta maiatzan istripu txiki bat aukinun, eroriko baten ondorioz radio kubito puskatu nun. Berez nire urteko helburua Atzegamaizkorri parte hartzea zen, Euskadiko selekzioakin, baina lesionen ondorioz ikusile bezala jun berri izan du nun, eta orduztikan errekuperazio prozesu nago. Noiz pentsatzen zu betatuko zara lasterketan? Bueno, askoz hobeto nago, hasi naiz korrika, hain naiz entrenatzen, eta esperoet iraiako edo lasterketetan parte hartzeko aukera dakaten. Iraia bukaeran Espainiko txapelketa dakau taldeka, eta hor bai esperoet korri nahal izatea. Profesionala zera, kiroluntan, nola funtzionatzen du pixka nuen? Keba, niretzat hobi bat da, nik 8 ordu lan egiten dut, eta gero lanetik kanpoko beste tarea guztik eta gero gatza zaiten denbora entrenatzeko erabiltzen dut. Gero eta profesionalizazio handigoa dago kirol hontan, baina ekonomikoki oso kirol pobrea da. Bai aidia markak, sare sozialak eta sartzen kirol hontan, baina nik usten dut urruti gatzen zaitela. Niretzako hau hobby bat da, disfrutatzeko ditet eta nire egunerokotasunetik pixka deskonektatzeko.
Keba, nire kasunez, niretzako hau, eta hala izaten jarretzea espero, hobi bat da. Entrenamenduak eta, bat nazionetaz, mendietan dituzula, edo pistan nola dituzula, Bai, azten zehar denboragatikan gehiago asfalton egiten dut, txokoalde, zubieta, inguroietan, eta asteburuan bai aprobetxatzen dut gehiago mendia juteko. Atletismo pista hori da ditzen Gongo aldiz uste Usurbilen ez, baina Lasarten noain iriki berri digu atletismoko pista, hasi naiz juten, lehen gazteagoan nintzanen atletismo egiten nun, da harremana dazkatu haindikan, da ohitura hartu dut aste hartetan area juteko, eta pistan erabilera egiten, eta aste behin baldin badare gustatzen zait kontaktu hori mantentzia. Euskal Herritik kanporatu duzena konpetitzera, Bai, mendilasterketak Euskal Herrin, Espainian, mundu guztin zehar da konpetitzea. Azkenen kirol bastante popularra izateak daka, edozein lasterketetan apuntatu aldezakezula. Nire kasun gehien bat hemen konpetitzen dut, Euskal Herrin. Nire ustez munduko lasterketa politxena Zegamaizkorri hemen dakau. Eta gehien bat hemen konpetitzen dut, baina Pirineotan ere ditut karrerak, Andaluzin, Katalunian ere bai hainbat karrera ditut, eta Andorran ere bai. Talde baten nahoz, Sorenea ama taldean, eta taldeko lasterketak dianen, Euskadiko txapelketa taldeka edo Espainiko txapelketa iraian Malagan aukiko duguna, hau taldeak ordaintzen digu, taldeak dazkan patrozinadorei esker, eta bestela nire kabuz juten naizen lasterketa, horiek nire poltsikoetikan izaten dira, azkenen hobi bat bezala dakau eta kapritxo bezala bai egiten ditugu urtean pare bat irteera kanpoa korrika egitea.